egingo dena da, nolabait idatzi ez dagoena labur bildu, eta ideia da, ba, lan harreman eta gizarte babesaren esparrua dela eta lehendabizi planteatzea nolabait argazkia, egungo egoera, gehien bat zein den eskumen banaketa eta eramaten den politika, saiatuko naiz ba, objektiboa eta laburra izaten, eta argazki ondoren zein aukera emango lituzkeen Euskal Estatuak garatzeko lan harreman eta gizarte babesaren esparru propio bat, nolabait hori da planteatzen dizuedan eskema. Orduan, argazkia dela eta lehenik eta behin, menuen pixka bat definitu zehaztu lan harreman eta gizarte babesaz ari garenean zertaz ari garen, eta nire ikuspegi izan da gehien bat juridiko hau da eskumen banaketaren arabera zein arlo desberdintzeak daukan zentzua da komeni zaigun. Ez da, orduan, eskumen banaketak dira eta komeni zaigu desberdintzea hiru arlo hauek, enplegua, hor agertzen diren hiruak, enplegua, lan zuzenbidea, zentzuertxian eta gizarte babesa. Orduan, oso labur, enplegua zari garenean, puntxan ari gara, enplegua eduki, ala ez eduki. Eta horrek esan nahi du, zuzenbidean, ba, nola arautzen den enplegura sartzeko ate hori, kontratu motak, gehien bat, kontratu motak, eta zera, politika aktiboen multzo guztia, ba, kontratu motekin batera, ba, informazio zerbitzuak, orientazioa, lanbide ziketa eta enplegura sartzeko une hori nola erregulatzen den, eta zera, sartzeko ateaz gain, irtetzeko ateaz, ta? Enpleguaren amaiera eta hemen gakoa da nola erregulatzen den kaleratzea edo despidua, ezta? Orduan, hori, izango litzateke atal bat, bestea, lan zuzenbidean, zentzu ertxian, harreman individual eta kolektiboak, harreman individualak lan baldintzen inguruan, nola erregulatzen dira lan baldintzak, ba, soldata, lanaldia, eszedentziak eta barrekoak, eta kolektiboa, ba, lan zuzenbideak nola erregulatzen dituen lan harreman kolektiboak, nola erregulatzen duen sindikatua, bere funtzioak, negoziazio kolektiboa, greba eta antzekoak. Eta gizarte babesaren inguruan komeni da, zera, hiru atal hauek desberdintzea edo hiru azpi atal hauek desberdintzea, ez da, azterketa egiterakoan. Zera, gizarte laguntza izango litzateke lehenengo atala edo pentsatzen badugu sareetan, egiten denean babes sareak, ez da, pentsatzen badugu babes sareetan hau izango litzateke beheko sarea, azpian dagoena, eta gizarte laguntza zentzu horretan, ba, zera, ba, gizarte laguntza litzateke arlo publiko hori gizarte bazterketa egoeran daudenei laguntzen dituen arlo hori nolabait. Gizarte segurantza, zentzu ertxian hemen, ba, kotizazio bidez babesten dituenak lanean ari direnak, eta hemendik datozte, ba, gizarte segurantzako prestazio kontributibo guztiak, ba, pentsioak, ezgaitasuna, amatasuna eta barrekoa, eta hirugarren sarea, ja, goian gainegitura horretan legokena litzateke gizarte babes osagarria, baia maila pribatuan dagoen osagarri hori, ezta EPSV-ak eta barrekoa. Ba, nolabait saiatu naiz gaia, materia zatitzen hemen aipatutako arlo eta azpiarloetan, eta erreferentzia horrekin, ba, aztertu, kontrastatu lau eragile politiko, juridiko-politikoek zein eskumen daukaten aipatutako arlo hoietan, zein eskumen daukaten eta zein politika daramaten. Eskumenak, aukerak eta politika zertan ari diren funtsean unionetan, ezta? Orduan, azteko Europako batasuna. Europa batasunak ze eskumen eta ze politika darama aipatutako zera, arloetan. Bueno, oroar, ondo dakigun bezala, Europako batasunak oso argi dauka zertarako sortu zen eta zein norabide daukan, ezta? Eta da, sortzea, osatzea, merkatu bakarra. Gizarte gaiak, lan harremana, gizarte abesa, oroar gizarte eskubideak, bigarren, hirugarren, laugarren, bosgarren, edo ikustezin den maila batean daude. Aregiago, manualetan eta hau tratatzerakoan azimarratzen da normalean, ba, Europar batasunak ematen dion garrantzia langileen zirkulazio askatasunari eta emakume eta gizonen arteko berdintasunari, ezta? Emakume langile eta gizonen arteko berdintasuna eta langileen zirkulazio askatasuna. Bueno, ba, kasu honetan ere, naiz eta hasiera batean iruditu
ezin dela ukatu hor, ari dela bermatzen gizarte eskubideak, ba usteet askoz ere, zera, zuzenagoa, ez maltzurragoa, baizik eta zuzenagoa dela beste irakurketa bat egitea. Hau da, langileen zirkulazio askatasuna esaten denean, atzean dagoela, lan faktore produktiboaren zirkulazio librea, langileak persona baino gehiago lan faktorea, eta emakume eta gizon langileen arteko berdintasunaz, ari direnean, atzean, babestu beharreko ondasuna berez dela bermatzea kompetentzia perfektoa estatuen artean, estatu batek legez ordainduko balie gutxiago emakumeei ba bentaja kompetitibo bat edukiko lukeela. Orduan, enplegu arloa, hortik helduta, ba, enplegu arloa esan duan arabera, ez dio ematen garrantzia hundirik Europar Batasunak, azkenean, badirudi pausoak eman dituela, zera, gai honetan, ba, langabezia jasanezinak bultzatuta, langabeziaren presioak bultzatuta. Horregatik, ba, zehazki 1987-garrenean Amsterdameko tratatuan hasi zen Europar zuzenbidea barneratzen enpleguaren gaia. Ze eskuduntza dauka, ze eskumen juridiko dauka orduan Europar Batasunak enplegu arloan? Ba, oroar, hitz egin genezake, haimodan dagoen soft law horretaz, ez? Ba, zuzenbide biguna edo. Adiskide batek, behin kafe bat hartzen, zuzenbideko irakaslea, esaten zian, soft law hori ez da zuzenbidea. Eta askotan gogoratu dut komentari hori eta gero eta adosago nago horrekin. Hori zuzenbidea da. Zuzenbidea izateko benetakoa izan behar da, besteak beste bete beharrekoa eta koerzitiboa, ez? Orduan, Europar Batasunak gordetzen du benetako zuzenbide horra jatlo merkatu bakarra bermatzeko. Ni jurista da naiz eta ekonomilarien artean nago hemen eta hori xerita hainbat egun gozaret ere. Baina ekonomiako ezagutza oso oinarrizkoa izan da ere, ba uste dut nahiko argi dagoela Europak nahi duena eta egin duena, ze hori bai egin du. Ez soft law baizik eta hard law, zuzenbide gogorra benetako zuzenbidearekin. Egin duena zer da, merkatu bakarra bermatzeko zein dagakoa. Ba, ekonomiako lau elementu nagusiak libreki zirkulatzea. Faktore produktiboak, lana eta kapitala, eta ekoitzitako ondasun eta zerbitzuak. Hori bai, hori oso argi dauka, Europar zuzenbideak eta kontuz hori ikutzearekin. Horregatik, ikusten ari garenean, behin eta berriro, gizarte eskubideak bigarren maila batean daudela Europar Batasunean, kontuz, ikuspegi juridiko, tekniko batetik, ez zait bat ere harrigarria iruditzen. Eta gizarteratik jendea asaldatzen den, hori zuzenbidean nahiko argi egon da, Europar Batasunak lehentasuna dauka estatuekiko, eta zirkulazioiek, lau zirkulazioiek batasun ekonomikoak dauka lehentasuna gizarte eskubideekiko ikuspegi tekniko batetik. Orduan, hori salatu daiteke noski, baina horrela jarrita dago eta ez da deskuidu batik izan, ez da? Orduan, zehazki enpleguan zer egiten du, soft law hori zer da? Bueno, hori da, sistema oso komplejo, eta hainbat bilera, eta hainbat buelta eman ondoren, urtero Europar Batasunak ematen ditu irizpide batzuk orientatzeko estatuen zera, enplegu politika. Irizpide batzuk orientatzeko enplegu politika, bilera asko, denbora asko irizpidoiek adosteko, eta azkenan irizpidoiek ez dira lotesleak. Ez dira bete beharrekoak. Egia da, nola doala betetzen direla, besteak beste Europak dirua bideratzerakoan begiratzen du baita ere, ea jarraitzen ari den Europako zera, irizpideak, ezta? Baina berez, ez badira betetzen, ba, egon daiteken zigor edo erantzun bakarra politikoa da. Juridikoki ez dira lotesleak irizpide hauek. Baina bai, nahi nuen sartu gehiago edukian, hau da, nahiz eta Europako eskumenak enplegu arloan izan aulak, zer da, zein da Europako errezeta. Une honetan, zera, irizpidoietatik, zera azpimarratu daiteke, zer da Europak planteatzen duena, ematen dien errezeta estatukidei, are gehiago une honetan daukagun enplegu krisiarekin. Bueno, ba, errezeta da, gero eta ezagunagoa egiten ari den, zera, malgu segurtasuna edo fleksiguritatea delakoa, ez da? Bueno, eta hori, ba, usteet, sakon aztertuta, oso elementu delikatua eta arriskutsua dela, bi hitzetan,
Denbora luzez, eta orain ere, oraindik ere, batez ere patronan aldetik, entzuten dugu bultzatu behar dela malgutasuna, malgutasuna, malgutasuna eta malgutasuna. Orduan, bai, zera, arlo akademikotik eta gero baita ere Europatasunak gustora bere ganatu du, malgutasuna gainditzeko formula bezala planteatzen da malgu segurtasuna, oso sinplea da. Malgutasuna oso desorekatua dago bakarrik kapitala edo enpresak zera laguntzen dituelako eta arduan goazen bilatzera sistema orekatu bat denok hitz egiteko, denok barkatu, denok irabazteko. Ba, anglosajoiek hainbeste maite duten win-win delakoa, ezta? Denak irabazika dugu eta elkarrik eskutik hartuta oso pozik egon gobera. Orduan, malgu segurtasunaren asmakizun orekatzaile eta denok irabazteko horrek ekartzen du malgutasuna betikoa, hori ez aldatu. Kontratatzerakoan malgutasuna erabakitzeko kontratu finko ala kontratu prekarioak, aldi baterakoak, kaleratze librearen aldeko apostua eta baita ere malgutasuna lan baldintzetan nahi duzuen guztiak. Soldata, funtzioak, lanaldia eta bar. Orduan, hor ez da ezer aldatu. Orduan, interesa pizten duena zer da eskintzen dezuen gauza berria. Zer da txisteratik ateratzen dezuen untxi hori, segurtasun hori, langileek egoera jasangarri batean kokatuko dituena. Bueno, ba, segurtasun hori da zera, bere bertsio gogorrenean, baina bertsio gogorrena da Europar Batasuna bultzatzen ari dena, segurtasuna lan merkatuan, hau da, lan merkatuan egonda ere, esan nahi da, langabezian egonda ere, planteamendua da segurtasuna eskaintzen zaiola lan merkatuan dagoena lanarekin ala langabe, eta langabezian dagoen ari ze segurtasuna eskaintzen zaio. Bueno, ba, politika aktiboen bitartez lehenbaile lanera bueltatuko da, eta lanera bueltatu bitartean politika pasiboen bitartez, langabezi prestazioaren bitartez, babes ekonomikoa aukiko du. Planteamendu hori kontrastatzen badugu gaur egun realitateekin, ba oso nabarmena da emaitza, ezta? Zera, iraupen luzeko langabezia gero eta gehiago da, langabezi prestazioa murrizten ari dira, beraz, errealitateak erakusten digu segurtasun hori gusto txarreko bromoa dela, ezta? Orduan, aurrera jarraituz, lan zuzenbide ertxian ze eskumen dauka Europar Batasunak? Ba, berri bere soft law, oso gauza gutxi, ez zaio asko interesatzen, gai hau estatuen esku uzten du gehiago. Badaude hainbat zuzentara edo direktiba, ba, lan segurtasuna arautzen, denbora partziala, hainbat gai, baina normalean Europar Batasunaren arauak lan zuzenbidean izaten dira gutxieneko baldintza batzuk estatuetan eragin praktiko txikia daukatenak. Eta azkenik, gizarte babesan zer Europar Batasunak, ba, gizarte laguntza aipatzen nuen babes publiko oinarrizko hori hor ez da sartzen. Egiten duena da koordinatu estatuena, baina argi utzita estatu bakoitza subiranoa dela bere gizarte laguntza sistema osatzeko. Gizarte segurantza mailarekin gauza berbera. Europar Batasunak koordinatu egiten du estatu desberdinen gizarte segurantza. Beti ere saiatuz gizarte segurantza desberdin horiek ez izatea oztopo langileen zirkulazio librerako, eta horretarako teknika batzuk erabiltzen ditu eta lortzen da emaitzari. Eta gizarte babes osagarrian, hemen bai, hemen ari gera aseguru pribatuen esparruan, eta hemen Europar Batasunak defendatzen du zerbitzu askatasuna, aseguru enpresen zerbitzu askatasuna Europar Batasun osoan zehar. Bai, orduan, jarraitu ze eskema honekin, Espainiar Estatuak zein eskumen ditu arlo hauetan? Bueno, ba, Europar Batasunak uzten dion esparru oso zabal hori. Enplegu arloan, esan bezala, Europak ematen ditu irizpide hoiek, ez direnak bete beharrekoak, eta estatuak, Espainiar Estatuak eta noski Europar Batasuneko gainontzeko 27ak daukate iaia erabateko ahalmena enplegu arloan. Zein da beste urrats bat emanez Espainiar Estatuko politika enplegu arloan? Bueno, ondo ezagutzen dugu. Bueno, oso anekdota esanguratsua da, duela hilabete batzuk, Espainiako ekonomia ministeritzaren ingelesezko web horrian,
esaten zen 2012ko lan erreforma dela eta ingelesezko web horrian noski kanpoko inbertitzailei zuzenduta esaten zen ba lan erreformaren ondorio izango zela lan kostua jaistea eta animatu inbertitzera Espainian, ez da ba. Ba, ezin zen argiago esan. Orduan asko hobeto biratzea ingelesezko ekonomia ministeritzaren web horria eta ez espainerezko lan ministeritzaren web horria, ze badakigu zenbat gauza esan dizkiguten lan reformaren marabili buruz. Eta lan zuzenbidean ere erabateko subiranotasuna Espainian estatuak osatzeko bere lan zuzenbidea. Hemen gogoratu Nekanek aipatu duen datu bat, oso esanguratsua, Espainian estatuak, Frantziar estatuak ere noski. Euskal Herri barruan daukagu lurralde batzutan, beste batzutan degunaren gutxieneko soldata bikoitza, gutxieneko soldata Espainiar estatuan da Frantziar estatuan daukatenaren erdia. Ba, adibide, esanguratsu bezala nola estatu bakoitzak daukan ahalmena besteak beste gutxieneko soldata ezartzeko, ezta? Eta gutxieneko soldata ez da bigarren mailako gauza bat. Orduan, eta zer esango dut foro honetan Espainiar politikari buruz harreman kolektiboen inguruan, ba, sindikatuen funtzioa ahultzen ari da, zer esanik ez negoziazio kolektiboaren desaktibatze juridiko saioa, gauza batzuk hain fuerteak izan dira juridikoki, itxoin beharko dela, ea auzitegi konstituzionalak zer dioen, ea lan erreformak suntxitu duen autonomia kolektiboa edo ez, itxoin beharko da, baina asmoa argi dago zein den, eta gizarte babesaren inguruan, ba, Espainiar estatuak gizarte laguntza utzi du autonomia erkidegoen esku, gizarte segurantza estatuko eskuduntza dakigun bezala, eta hor kutxa bakarra ez du askatu nahi, inundik inoran ez da juridikoki nahiko zalantzako izan kutxa bakarrarena, besteak beste gaur ospatzen den autonomia estatutoak dio Euskadiko autonomia erkidegoari dagokiola gizarte segurantzako prestazioen kudeaketa, ezta? Orduan, arrazoizko interpretazioa dirudi konstituzioa eta autonomia estatutoa hartuta, ba ulertzea estatuak jartzen dituela baldintza ekonomikoak pentsioa jasotzeko zenbat urte, zenbat kotizatu behar den eta bar eta autonomia erkidegoak egin dezakela kudeatu, hau da, prestazioak aitortu eta ordaindu, baina ez da urrik eman ere estatuak ez du diru askatzen, ez dio usten autonomia erkidegoei dirua aitortu, dirua ordaindu, dirua manejatzea azken fina. Bueno, eta gizarte babes osagarrian hemen eskumenak banatuta daude, estatuari dagokio aseguruen legegintza orokorra, baina gero, zera, formula denean mutualismoa edo EPSV-ak, baina EPSV-ak irabazi asmori gabe, eta zera, funtzionamendu mutualista batekin formula hori da eskumen autonomikoa. Bueno, Frantziako estatua, hemen bai laburra izateko erresa daukat. Frantziako estatuak iparraldeari begira bat dena dauka. Iparraldeak, dakigun bezala, iparraldea ba, euskaldunon figura badak juridikoki ez da existitzen. Eta, beraz, Frantziako estatuak arlo guztiak bere ganatzen ditu iparraldeari ez dio ezertxo ere usten. Eta bukatzeko, bueno, orain Euskal Herria hartu eta sujeto bezala iparraldea esan dudana gelditzen da jokoz kanpo Frantziako zuzenbidearen eraginez, eta Euskal Autonomia Erkidegoak eta Nafarroko komunitateak zer egin dezakete, zer egiten dute, bueno, enplegu arloan estatuak dioena bete. Egia esan, enplegu arloan badagola margen bat, ze enplegu arloa neurri batean dirua da. Besteak beste, diru laguntza politika, ba hori bai, esan nahi dut enplegua sustatzeko diru laguntza, kolektibo baztertuak sustatzeko, eta bar, hori autonomia erkidegoak egin dezake, eta hori dirua den neurrian, ba hor irekitako esparrua dago. Bide batez esan, diru laguntzen politika hau, ba gero eta gehiago zalantzan jarria dela, batez ere Frantzian efekt doban dioten horrekin, hau da, txollo efektoa, zaila da neurtzen, baina bai plantea daiteke diru laguntza politika honekin eragiten dena da, dela askotan enpresa batek kontratatzea pertsona bat diru laguntza baliatuz, diru laguntzarik gabe kontratatuko lukeena. Beraz, azkenean da, egin behar zen kontratua merkeago egitea diru publikoaren kontura, ezta? Eta bukatzeko
mugatzeko ez, aurrera jarraitzeko autonomia erkidegoek lan zuzenbidean bai ez dagola inolako botere juridiko sortzailerik bakarrik estatuak diena aplikatu, ba, adibidez, greba bat dagoenean gutxieneko zerbitzuak ezarri, dakigun bezala olako jarduerak egiten ditu Jaurlaritzak edo Nafarroko gobernuak, eta gizarte babesan, ba, gizarte laguntzan bai, bereziki Euskal Autonomia Erkidegoak, ba, bueno, ba, estatuko gutxieneko errenta sistema hoberena dauka, zera, sarrerak bermatzeko errenta dela eta renta garantia de ingresos eta, orduan hor, badago esparru bat eta egiten badago sistema bat. Gizarte segurantzan ez dago eskumenik eta ez dago politikarik, eta gizarte babes osagarrian, bueno, hemen bai lotuta, Nekanek aipatzen zuen, subiranotasun fiskalarekin, bueno, hemen aukerak badaude sustatzeko, edo hainbeste ez sustatzeko, ba, sistema pribatua, sistema osagarria, eta dakigun bezala, ba, indarrean daukagun sistema fiskalak nahiko sustatzen du gizarte osagarria errabazioen bitartez, ezta? Bueno, orduan, Euskal Estatuaren aukerak, ja, argazkia pixka bat utzita eta irudikatuz Euskal Estatu hori zein aukera aukiko lituzkeen garatzeko eredu propio bat planteatzen nahi zen hiru arlo hauetan. Hombre, ba, enplegu arloan ikusten dugu zein den Espainian estatuko politika, ikusten dugu zeintzuk diren baitare ondorioak eta bestelako politika bat planteatu daiteke. Europako estatuen artean, Espainian estatua beti dago oso ondo kokatuta, oso goian kokatuta, ondo diote ironia apur batekin, langabezi maila eta prekarietate mailatan beti dago 28en artean, ba, lehenengoa, bigarrena edo asko jota hirugarren. Orduan, besteak beste planteatu daiteke beste enplegu politika bat benetan saiatuz babesten lan zuzenbideko printzipio sakratu bezain baztertu bat, eta da enplegu egonkortasunekoa. Oda, aldi baterako kontratuak egin daitezela benetan justifikatuta daudenean eta ez orain daukagun iruzur maila izugarria. Teorian sistema hori baita, aldi baterako kontratuak orain egin beharko lirateke bakarrik arrazoi badagoenean, delako pertsona baten ordezaritzeko, lan konkretu bat egiteko, eta bar. Eta ikusten dugu datuek esaten digutela, hilabetero kontratu berrien artean 182-183 inguru aldi baterakoak direla. Hori iruzur maiuskuloa da. Lan zuzenbidean gauza, bera, bueno, lengua dibidea etor naiteke, gutxieneko soldata daukagu Frantziar estatuan bikoitza, ba, pentsa zer nolako jokoa eman dezakeen lan zuzenbidearen eraketan Euskal Estatu propio batek, eta soldatarekin batera beste lan baldintza guztiak, ezta? Eta gizarte babesaren esparruan, ba gauza, bera, ikusten dugu, gizarte laguntzaz gain, gizarte segurantza estatuen eskumena dela, orduan, ba, hemen dauden disjuntiba nagusietan, zera, bide propio bat hautatu liteke, disjuntiba nagusiak esan nahi dut, pensio sistema, zera, pensio pribatu, pensio publiko, jubilatzeko adina, eta bar, elementu guztioien inguruan erabateko subiranotasuna egongo litzateke gaur egun ikusten dugun bezala Espainiak baliatzen duena. Bueno, eta bukatzeko, ba, uste eta aipatu dudanatik nahiko ari ikusten dela gaitasun juridiko nagusia estatuena dela. Europarentzat gai guzti hauek bigarren maila batean daude eta uzten ditu estatuen esku. Beti ere askatasun ekonomikoen printzipio sakrosantuak ezpadira ikutzen. Printzipioek ikutu gabe gizarte arazoak planteatzen nahi izenak estatuenak dira. Baita ere, konklusio bezala, beraz, ba, ia, Espainiar estatuan, aplikatuz lan zuzenbide berbera, lan zuzenbide eta gizarte babesa, jorratzen nien zen esparrua, zuzenbide berbera aplikatuz ikusten dugu Ego Euskal Herriko adierazle sozioekonomikoak oso desberdinak direla. Hasiko nintzateke Nekanek aipatu duen, zera, pertsonen formazio edo hezkuntza mailatik, gakoa zarantzari gabe. Ego Euskal Herrian ditugun adierazleak pertsonen hezkuntza eta gaitasun mailarenak dira estatukoak baino asko hobeagoak. Eta bar. Produktibitatea, industriaren pisua ez egotea hain menpe, ba, ziklikoak diren turismoa eta baretatik, hemen
ez den egon, egon ez den menpekotasuna adreiluarekiko, eta bareta. Dakigun bezala hemen daukagu beste realitate bat. Nik orduan, planteatu nahi dudan, gogoeta da, zuzenbide berdina aplikatuta ere, zuzenbide azken finean gainegitura bat izanik, hemen daukagun azpiegitura, ba oso definitua ez dagoen, eredu desberdin bat daukagunez, Espainiar estatuarekin konparatuta, ba, balio erantzi altuagoa, ezagupen gehiago, inbertsio, zera, IGD eta barrekoak, hemen beste azpiegitura sozioekonomiko desberdin bat daukagunez, nahiz eta aplikatu zuzenbide berbera estatu osoan, berriro ere jarraitzen dugu emaitza bezala adierazle ekonomiko desberdinak eukitzen hobeagoak. Hau da, zuzenbideak ez du estaltzen azpian dagoen realitate desberdina. Datuek argi erakusten digute. Bueno, hori horrela izan da, pentsa, marraztu ahal izango bagenu lehen da bizi gure eredua, eta horri aplikatuko bagenio gainegitura juridiko egoki bat, zelako aukerak egongo lirateken garatzeko beste bide bat. Eta azken gauza bat esan nahi dut, konklusio bezala edo. Ba uste, txalogarria dela ekimen hau, ikustea gela bete-bete eta baitare, eskertzekoa da, noski, eta eskertzekoa da ikusten delako gai honek sortzen duen kezka, eta ba, txalogarria dela planteatzea liburuetan agertzen dena edo zera, ideia honen izenburua, ezta? Euskal Estatuari bidea zabaltzen esan nahi dut. Ba, Euskal Estatua, zera, beltza txurien gainean saiatu irudikatzen Euskal Estatu bat eukiko bagenu zer egin daiteken, zer ezin daitekein. Uztet, ariketa oso sanoa eta oso serioa dela bizitzen ari garen, gure inguruan bizitzen ari garen hainbeste, ba, enfin, disparateren inguruan, ez? Esan nahi dut, ba, bere burua nazionalistatzat ez duten eta kamiseta gorridun kirolariekin zoratzen direnak, edo besteak beste, ba, gaurko egunean, ba, Gasteiz Euskal Herriko hiriburutza daukan planteamendu baten ospakizunak eta abestiak zioen bezala Gasteiz kapital artifizial de un país singular, ezta? Orduan, inguruan ditugun hainbeste ba gauza kritikagarrien aurrean eta nagusiena eta benetan ekin bokatzen duan, nagusiena da ikusten degula behin eta berriro besteak beste Katalunia kasuarekin estatua daukatenek esaten dutela hori ez da bidea, hori atzerakoia da eta hori ez da bidea, baina inorek ez dioguko egiten bere estatuari. Inorek ez du hori planteatu rendi. Orduan, planteatzea Euskal Estatua eta ez bakarrik hitz egitea, baizik eta saiakera bat egitea, ba, idazten eta irudikatzen, ba, uste eta ariketa sanoa eta eraikitzailea dela. Eskerrik asko.